Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Segideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Aitortzen diot, jainko guzti zahaltsuari, eta zuei ere bai izen dioi, pekatu egin dudala, gogaten bizitzen daitez, eta egin beharrak ez eginez. Bai, pekatari naiz, horregatik eskatzen diet, Ante Mariaren ikineri, aingiero santu guztiei, eta zuei bai egin dioi, otoiz egin dezazuela nire jainko gure jaunari. Errukidakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Egin dezagun oto ez. Hoi jainko, maitasun legea ematean, gaitz egiten digutenak benetan maitatzea agindu diguzu. Egizu, lege berriko aginduei jarraituz, gaitz egiten digunari on eginez erantzun diezaiogula, eta batak bestearen nekeak eramaten ikaz dezagula. Zure seme Jesukristo gure jonaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizal eta gizaletan. Erregeak lehenengo liburutik. Nabot hil ondoren, jauna honela mintzatu zitzaion Elias Tisbearrari. Joan zaitez Samarian dagoen Israelgo errege Akabengana. Naboten Mastian dago, haren jabe egitera joana. Mintza zakizkio honela. Audio jaunak, gizon bat hil eta gainera arenaz jabetu. Araba, zer diotxun jaunak. Zakurrek Naboten odola milikatu duten toki berean, milikatuko dute zure odola ere. Akabek esan zion Eliasi, orain ere harrapatu nauzu nire etxai horrek. Eliasek erantzun, bai, harrapatu zaitut, zeure burua saldu duzulako, jaunari atsegin ezaiona eginez, audio jauna. Zoritxara ekarriko dut zure gainera. Zure ondorengoak desagerraraziko ditut eta zure familieko gizaseme guztiak libre naiz esklabo suntsitu Israelen. Nabaten seme Jeroboamen eta Ahiasen seme Baxaren familiekin egin nuena bera egingo dut zure familiarekin ere. Aserarrazi nauzulako eta Israel pekatura eraman duzulako. Jezabeli buruz berriz audio jauna. Zakurrek irentsiko dute Jezabel Israelgo landan. Hirian hiltzen den Akaben familiakoa zakurre joango dute, eta landan hiltzen dena zeruko hegaztiek. Benetan ez zen inor izan Akabek bezala bere burua saldu zuenik. Jaunari atsegin ez zaiona egiteko. Jezabel bere emazteak eragin zion okerrera. Jokabide iguingarria izan zuen, sasi jainkoen atzetik ibiliz, jaunak Israeldarren aurretik bota zituen amortarrak egin zuten bezala. Eliasek hitzak entzutean, Akabek bere jantziak urratu zituen, dolu jantzia hartu eta barau egin zuen. Dolu jantzia erantzi gabe egin zuen lo, eta burua bat zebilen. Orduan, honela mintzatu zitzaion jauna Elias Tisbearrari. Ikusi alduzu nola apaldu den Akab nire aurrean?
Ara, nire aurrean apaldu denez gero, zoritxarra ez diot bera bizi den artean ekarriko. Semearen egunetan ekarriko diot zoritxarra haren familiari. Jaunak esanak. Erantzun zanua. Erruki jauna bekatu egin dugu eta. Erruki nitaz, Jainko, zeure maitasunaz, zuntzitu nire hobena zeure neurrikabeko gupidaz. Garbi nazazu zeharo nire errutik, garbitu neure bekatutik. Erruki jauna bekatu egin dugu eta. Aitortzen dut bai neure hobena, begi aurrean dut etengabe neure bekatua. Zure aurka bakarrik egin dut bekatu, zure begietan okertena egin dut. Erruki jauna bekatu egin dugu eta. Aldendu aurpegi hori nire bekatutik, zuntzitu nire erdu guztiak, libra nazazu erio zigorretik Jainko, ene Jainko salbatzailea, eta pozoiuz ospatuko du nire mingainak zure salvazioa. Erruki jauna bekatu egin dugu eta. Jesucristo Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei. Entzuna duzue antzinakoei agindua. Maita ezazu zeure lagun urkoa eta gorrotatu zeure etxaia. Nik ordea hau diotsuet. Maite ezazue zeuen etxaiak eta egin otoiz eraso egiten dizutenen alde. Zerbetan dagoen zeuen aitaren seme-alaba izan zaitezten. Argaizoentzat eta zintzoentzat ateratzen baitu eguzkia eta zuzenentzat eta zuzengabeentzat egiten euria. Izan ere, maite zaituztetenak bakarri maite bat dituzue, zer sari zor zaizue? Zergalariek ere ez aldute beste horren beste egiten, eta zeuen zenidek bakarrik agurtzen badituzue, zer egiten duzue berezirik? Gentilek ere ez aldute beste horren beste egiten, izan zaitezte beraz guztiz onak, zeruko zuen aita guztiz onak den bezala. Jaunak esena. Eskerra zuri jauna. Bueno. Pues, Evangelio de hoy, con la primera lectura también, el Salmo, nos habla de la misericordia del Señor, pues como son de estos que nos hacen caer en la cuenta, ¿no?, de que realmente el meollo, lo diferencial del cristianismo, es algo que supera totalmente y absolutamente nuestras fuerzas, ¿no? Es por pura gracia. Como dice el Señor, si se trata simplemente de amar a los que os aman, de hacer el bien a los que os hacen el bien, ¿no?, pues sois como los paganos, como cualquier otro ser humano, ya está, ¿no? Oye, que a que te hace bien, pues haces el bien, y a que te la ha hecho, porque te la pague. Pero no va de eso la cosa, sino que va de ser misericordiosos, de vivir en el amor incluso al enemigo. Y el Señor, ¿no?, es precioso como en este Evangelio se reivindica como el verdadero Dios. Se os dijo y se decía, oye, pues que amarás a tu prójimo, pero vamos a decir, al que te ha hecho mal, pues no. Y sin embargo, pero yo os digo, es decir, se pone en el lugar del legislador, reivindicando su condición de hijo de Dios, la autoridad para poder dar la ley nueva. Igual que Moisés, o el Señor a través de Moisés dio la ley antigua, pues el Señor reivindica ahora su condición de no Moisés y más aún, Él mismo. No ya que he escuchado de Dios, sino yo mismo, es decir, yo soy Dios, ¿no? Reivindica su condición divina. ¿Por qué? Porque amar así
es pues algo divino. El amor es Dios, Dios es amor. La misericordia es Dios, Dios es misericordioso. Para nosotros, por nuestro simple ser natural, es imposible. Pero por eso, por la gracia, por el amor de Dios que ha sido derramado en nuestros corazones, por el Espíritu Santo, porque Cristo mismo habita en ti y en mí, por el hecho de ser cristianos, lo que es imposible se convierte en imposible. No que sea un ala, no sé cómo decirlo, sin esfuerzo, ¿no? Pero al que es humilde, al que lo pide el Señor, verdaderamente se le concede. Por eso dirá, ¿no? Tantas veces San Agustín repetimos esa frase, ¿no? Señor, dame, Señor, lo que mandas y manda lo que quieras. Dame, oye, ¿me mandas a amar al enemigo? Dámelo, yo no puedo. Reconozco que no. Por eso nuestra oración tiene que ser humilde y reconocer que nosotros somos tantas veces pues impotentes, incapaces, ¿no? Ya no digo de amar al enemigo, sino de amar al mismo amigo, ¿no? Somos tan pobrecitos. Y sin embargo, el Señor pues se abaja a nosotros, tiene misericordia de nosotros. Ya veis como incluso con el malo, ¿no? Con Ahab, en la primera lectura, cuando se arrepiente y se vuelve al Señor, el Señor es lento a la cólera, es misericordioso, ¿no? Así también la oración del Salmo 50, ¿no? Salmo precioso de David. Misericordia, Dios mío, por tu bondad, por tu inmensa compasión borra mi culpa, ¿no? Con esa esperanza acudimos al Señor, sabiendo que el pedir así, con humildad, eso conmueve el corazón de Dios y Él está deseando pues darnos especialmente este amor al enemigo, para hacernos semejantes a Él. Algo, insisto, que por nuestra naturaleza no podemos, pero que para eso Dios ha hecho hombre, para hacernos a ti y a mí capaces de vivir al modo divino. El rasgo fundamental en esto, en el amor al enemigo. Llenos pues de esta confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad, para que respeten la dignidad de todo ser humano, trabajen por la justicia y por la paz. Pedimos por todos nosotros, hoy aquí reunidos, para que humildemente le pidamos al Señor que nos dé esta caridad encendida, aunque es humanamente imposible, el amor al enemigo, para ser testigos del Dios que vive en nosotros. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, muy especialmente por Mila Olano. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Senideok, egin dezagun autodiskusio batean, Eliza osoaren oparea jainkoari eskaintzekoan. Guztiekin pakean bizi nahirik aurkari ditugunentzat ari gara jauna. Sakrifizia hau eskaintzen, zure etsai binelari zurekin paketu gintuen, zure senaren heriotza gogoratzen dugula. Erregi bizi baita gizaldukan. Jauna, ziokin. Gora heriotza. Eskerrak goiko gure jaunari.
Egoki da bai zuri eskerrak ematea, egoki eta zuzen zu gorestea, santu zaren aita. Zu bakarrik zara jainko bizi eta egiazkoa. Betidanik zara eta beti iraungo duzu urbizelizeneko argitan. Baina ona zarelako eta biziaren iturria, zeuk egin dituzu zu zerurrak, diren guzia zeure urtasunez betetzeko eta zeure argiaren argiz pozteko. Horregatik, aingeru talde handia dituzu zeure aurrean zerbitzari, zure aurpegi argitsua ikusiz, gau eta egun beti eta beti goresten zaituztela, haiekin batean guk ere goresten zaitugu eta gure hauz zer udurrek ere bai, zure poz betean kantari. Bai goresten zaitugu aita guzi santua, handia zara, eta gauza guzia jakinduriaz eta maitasunez egin dituzu. Gizakia zeure irudiko egin zenuen, eta bere esku utzi zenion mundua. Egin dituzun guztien nagusi izan zedin, egile zaituen horren zerbitzari izanez. Zure esana bete ez zuelako, zure adiskidetasuna galdu zeuenean, ez zenuen zuk heriozaren menpean utzi. Denei eskua luzatu zenien, zure bila ibili eta aurki zaitzaten. Zurekiko ituna ere, askotan eskaini zenien, gizon emakumeei eta profeten bidez argi egin ere bai, salbamenaren itxaropenean. Izan ere, hain maite izan zenuen mundua, aita guzi santua, ordua bete zenean, zeure seme bakarra eman baizenigun salbatzaile. Espiritu Santoren egitez gizon egin zen, Maria Virginiagandik jaio eta gure artean bizi. Pekatuan izan ezik, gainerako guztietan gure antzeko. Eta berri hon hau ekarri zuen, behartsuak salbatuko zirela, biltzapetuak askatuko eta nagebetuak poztuko. Zure asmoaz betetzeko heriozara eman zuen bere burua, eta hien artetik pizturik, heriotza ezerezu egin zuen eta bizia berritu. Eta gugatik hil eta piztu den harentzat bizi gaitezen, eta ez geuretzat, zugandik aita, Espiritu Santua bidali zigun, sinesten dunentzat lehen doaina, mundu honetan bere egitekoa burutuz, zantutasunaren betea emateko. Beraz, jauna, Espiritu Santu honek, santu egin dizala doain hauek, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak guri betiko ituntzat, utzi zigun misterio handi hau ospatzeko. Eta bera goratzeko ordua etorri zizaitzunean, aita guzi santua, bera munduan ziren bereak maite izanik, azkeneraino maitatu zituen. Eta faltzen ari zirela, ogia hartu, bedeinkatu eta zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zian izanez. Artzazue eta jan duzio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, kaliza ardoz betea harturik, eskerrak eman zituen eta bere ikasleei eman zian izanez. Artzazue eta dan guzio kontatik, hau nire dolaren kaliza data,
itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna guk ere orain, gure erospenaren oroigarria eginez, Kristoren eriotza eta hilen lekura jaistea, gogoratzen dugu, etaren piztura eta zuretara, zure eskuinaldera igotzea aitortzen. Eta bera aintza handitan noiz etorriko zain gaudela, beraren gorputza eta odola eskaintzen dizkizugu, zuretzat sakrifizio atsegingarri, mundu guztiarentzat salbagarri. Ikusi begi honez jauna, zeuk elizari eman diozun opari hau. Egizu, elkarrekin ogi beretik jaten eta kaliza beretik edaten dugunok, Espiritu Santuak gorputz berean bat eginik, Jesukristogan opari biziak izan gaitezela, zure aintzaren gorezgarri. Orain jauna izango guan, guk opari hau eskaintzean gogoan ditugun guztiak, lehenengo, zeure zerbizari, Leon, gure aita santua, Florentzio gure gozaina, mundu zabaleko gozain eta lizbizon guztiak, meza hau eskaintzen dutenak, hemen bildu direnak. Zeure herri osoa eta biozintzoz zure bila dabiltzan guztiak. Izan gogoan Kristoren pakean hil direnak ere, bereziki Mila Olano, eta fededun hil diren guztiak. Zu bakarrik dakizu haien fedearen berri. Zeure seme alaba gaituzun guztioi emaguzu, aita errukitzu horrek, zeruko oinordezkotza, Maria Virginia Jainkoaren amadu atxoarekin, haren senar Jose Santorekin, eta zeure apostolu eta santuekin zeure reinuan, han zu gora zaitzagun, pekatu eta ariozatik askatu dituzun guztiekin. Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu, ondasun guztiak munduari. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri aita jangoiko agustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Saudatzaileak egindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe, esan dezagun. Gure aita zeretan zera, santzizan egizure izena, etorre egizure reinoa, egizure naia zegoen bezala lurrean ere, emaitu gaur egontako dugia, barkatu ezorrak, guk ere ezor nahi barkatzen duen gero, ez gaitazki txekataren lortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdetan sendo, betiko zorionari bitxarropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezena da apostoluei, pakea uzten dizuen neure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu elizari pakea mamatazuna, erregi bizi baitzara gizali eta gizalietan, janaren pakea bitiztuekin, emaio zue pakea elkarri. Jamoikoaren ditotza, zuen zentzen zuen jakoa, egin nona, jamoikoaren ditotza. Hona hemen jangoikoaren bilotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila gehituak. Jaunak ezaizun dut baina ezazuz bat
baketu gaituen sakramentu honen bidez, izan gaitezela denentzat bakegile. Eta aurkari ditugunei lagun diezaiegu da, zuretzat atsegingarri eta guretzat adiskide izaten. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Bedeinka zaizatela jaungoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Amen.